Beno, egunon, ongi etorri, ona ekitaldi honetara, ikusten dugu gaur bakarrik irudia, ezta? Desberdina dela, denak banatuak eta ongi etorri ere hortxe streamingan zaudetenean zuzenean ekitaldi hau ikusten. Esan duguna, arraroa gaurko irudia, izan ere koronavirusak, COVID-19ak gauza asko eraldatu ditu gizartean, ez da egoera sozioekonomikoa eta politiko ere, goitik bera eraldatu baitu. Bai, eta politika berehalako erantzunak emateko ariketa bihurtu da. Gure gonbidatu adini ordea, argiruseak jarrita ibiltzea ere gustatzen zaio, Euskal Herriak hurrengo hamarkadan esango dituen erronkei, eta horiei eman beharreko erantzunez arituko da gaur gurekin, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusia, egunon. Egunon. Arnaldo, hasiko gara galdera sorta batzukin, eta ea erantzunak nolakoak. Pandemiak esan dugun bezala, koronavirusak gogor jo du. Euskal Herrian eta baita munduan zehar ere. Eta krisi horrek globalizazio neoliberalaren ondorioak diren beste krisi batzuekin ere bat egin du. Krisi klimatikoak, guda komertzialak, jauzi teknologikoak. Mendebaldeko zibilizazioa zalantzan jar dezakeen ekaitz perfektu horren aurrean egon gaitezke? Bueno, lehenik eta behin egunon guztiok. Komentatzen ari gera, hau meza bat emate dula. Eta nahiko zalantzak hori bili gera formatu honetan, ez? Ero Spike Lee esango luken bezala, ze koño gertatzen ari da, ez? Eta egia da, bueno, inteligentzi zerbitzuek esate dute beti gauza kontrolatzeko garaietan, beti beldur bat eukitzen dute eta zisne beltza deitzen diote, ez? De repente zisne beltza gertzen da eta dena hankaz gora jartzen du, ez? Orduan hori da gertatu dena COVID-arekin, soziologoek esaten dute gertaera total baten aurrean gaudela eta gertaera horrek dana hankaz gora jartzen dula. Nik lehenengo refleksio bat egingo nuke zentzu batean, eta da, krisiak lehendik zetozten. Orain egongo da nolabaiteko ardura bat, zenbait zuen partetik esateko, orain gertatuko zaigun guztia, krisi ekonomikoa, krisi klima, hori COVID-aren ondorioz da. Ez da horrela, COVID-ak egin duena da gauza guztiek azkartu. Eta nik uste hori importantea dela ezkerreko ikuspegi batetik oso ongi kudeatzea eta oso ongi adieraztea jendeari. Bazetozten krisiak, COVID-ak egin duena da gauzak azeleratu edo azkartu, ez? Beti esaten dugu, eta nik uste dut hori ere ezkerreko ikuspuntutik eta ezker soberanistaren ikuspuntutik, etxe bat eraikitzeko lehenik eta lurra oso egonkortu egon behar da eta sendoa izan behar da. Eta guk uste dugu badaukagula munduaren inguruan eta egoeraren inguruan irakurketa sendo bat. Aspaldi esaten ari garena, ez? Larrialdi klimatikoarena, desberdintasun sozialarena, zaintzarena, demokratikoa eta bar. Eta nik uste dut orain aukera izan dugula ikusteko ea ongi gabiltzan ero ez azterketa estruktural horiek egiterakoan. Eta nik uste dut estrukturalak diren gauza guzti horiek COVID-arekin oso argi ikusi direla. Goratzen badezute gure batzarretan eta toki askotan esaten dugu, bueno, munduan badago lehia politiko-militar bat hegemoniaren inguruan, Txina eta Estatu Batuen inguruan. Bueno, COVID-ean ikusi da. Ikusi da nola Estatu Batua saiatu dira higatzen Txina. Esaten dugu, bueno, munduan badago sekulako krisi bat ezberdintasun sozialen inguruan. Ikusi dugu COVID-ak ere langile auzoetan eta auzo txiroetan egiten duela kalte gehiago. Esaten dugu krisi demokratiko bat dagola, eta ikusi dugu nola Bolsonaro, Trump eta bar zemotatako planteamentuak egin dituzte halako gertaera baten aurrean, ez? Eta ikusi dugu ere buru jabetzaren beharra, eta nik uste dut gero horretarako hitz egiteko parada edukiko dugula. Orduan, esango nukena da, bueno, zibilizazio krisi batean gaudela esaten ari gara denbora askoan, COVID-ak guzti hori mahai gainera jarri du eta argitaratu egin du, eta nik uste dut galdera dela, eta askotan aipatu egiten dugun galdera da, zer ikasi dugu krisi honetatik. Niretzat hori da funtseskoa etorkizunari begira hitz egiteko. Es innegable que en esta situación son muchas las... Ukaezina da galdera ugari daudela auzi honetan, hori da galdera. Zintzuk dira krisi honetan nabarmenduko zenukena. Lehenengo galdera da, ea zerbait ikasi dugun ala ez. Bueno, ez dut esaten euskaldun gisa, baizik eta gizadi gisa ikasi dugu, bai ala ez eta bigarrenez. Lo señalo muchas veces.
bizitzan badira bi gauza importanteak, bata da Pepe Mujikak esaten duen bezala, ez da zenbat alditan erortzen zaren, baizik eta zenbat alditan altxatzen zaren, eta bizitza normalean batzutan irabazita beste batzutan galdu egiten da. Eta beti ikasi egiten da, edo auzia ikastea da. Nik esango nuke ezker soberanista eta ezkerrak oroar, irakaspen batzuk, ondorio batzuk atera behar dituela gertatu zaigun guztiaren inguruan. Eta lehena alderdi filosofikoagoatik joango naiz. Konturatu gara hilkorrak garela. Hau da, Hollywooden antzera eraikitzen den mundu batean, mundu guztiak ikusi du, virus txiki bat, auskalo nungo eskualde batean jaiotzen den virusa, Txinako eskualderen batean, zalantzan jartzen duela gure bizitza, beraz ikusi dugu hilkorrak garela, eta hori ez da txorakeria. Horrek gainera handitu egiten du estutasuna, angustia, ziurtasunik ez dituzten gizarteak zalantzan jartzen ditu. Existentzialismotan orain naiz sartuko, baina bada bigarren irakaspen bat, euskalduna garen aldetik eta independentista garen aldetik, ez bat duzu estatu bat, beste batzuek hartzen dute zuregatik erabakiak. Eta hori pandemia honetan oso ondo islatu da. Une jakin batean, Estatu Espainiarrak erabaki zuen guri eskumenak entzea, eta 2 minutuak kendu zizkigun gainera gauza bera gertatu zen Iparralde, Nafarroan, Baxi Nafarroan, Lapurdin eta Zuberoan. Zuk ezin duzu zure jendea bestu, ezin dituzulako erabakiak hartu, beste batzuek hartzen dituzte erabakiak, eta uste dut, gogoratzen baldin baduzue duela urte asko, teoria horiek, globalizazioaren teoria horiek, estatuak ez zuela zentzurik, eta hori guztia, orain estatua itzuli egin da. Estatua hemen da berriro. Kontua da kasu askotan, eskuin muturraren eskutik dator horregatik ezkerrak aldarrikatu egin behar du estatua aparatu gisa jendea babesteko, horregatik euskaldunok behar du estatu bat, eta nik uste dut atera beharreko irakaspen bat dela pandemia honetatik. Hirugarren irakaspen bat aterako nuke, hau da ikusezinak dira mundua funtzionarazten dutenak, hau da klase sozial ezkutuetan, hau da balorazioaren erpinetan ez dauden hoiek egiten dute mundua funtzionaraztea. Ezingo genuke pandemia honi aurregin, egin dugun bezala ez ba genituzke garbitzaileak izango, kutxazainak, langileak, autonomoak, garraiolariak, hau da, mundua gelditu egiten da, klase langileak gelditu egiten direnean, eta nik uste dut honek ikusgai birtu behar dituela klase hauek askotan errelatuetan eta politikan desagertuta daudenak. Eta gainera, bada, atal bat, sektore horien feminizazioa. Nik uste dut horrek utziko digula, gaia mai gainean jartzen. Eta azken ondorio irakaspen gisa, nik esango nuke, honek uzten digula gauzak birpentsatzen. Eta guk lasai eta sakon aurre egin behar diogu. Eskuartean dugunari gaur saiatuko gara hori egiten, ze irakaspena ateratzen dugun, eta zer eraiki nahi dugun etorkizunari begira. Ze nik badakit, funtsean politika gaur egunetik egunera bizitzen dela, politika likidoa dela, baina guk geuk ariketa generazional bat egin behar dugu, eta ez epe laburreko ariketa bat. Erronka izugarri handiak ditugu eta horregatik gogo eta sakon bat egin behar dugu. Eta azkenik ere esango nuke, begi bistan gelditu da, depredatzaileak harraparia garen bitartean gauza hauek gertatu egingo dira. Eta azken gauza bat ahaztuta neukana. Krisi honek frogatu du kapitalismoaren mantra guztiak falsuak direla, liberalismoaren mantra guztiak krisi honek egiaztatu du, sektore publikorik gabe, emantzipazio komunitariorik gabe, metabolismo komunitariorik gabe, gauzak ez dutela funtzionatzen. Ezin diogu ez bizitzari aurre egin, ez bizitzaren arriskuari, ez bizitzaren aukera guztiei modu banakakoan. Ez gaixotasunari, ez aberastasunaren banaketari, ez afektuei maitasunari eta bar. Beraz uste dut ezkerrak momentu honetan baduela gaitasuna borroka ideologikoa egiteko edo ideien borroka egiteko baldintza egokiagoetan. Aipatu dituzu ziurtasun gutxi daudela eta estatu baten beharra. Krisi honek Espainiako estatua hartu du lurralde krisi ireki batean eta atzeraldi batean ere bai.
gizarte segurantza porrotan dago, turismoaren mendekotasuna, eta gainera ez egonkortasun instituzional kronifikatu bat. Zein da zure diagnostikoa estatuari dagokionez? Bueno, nik ez du nire burua errepikatu nahi gai honetan. Gu gure garaian diagnostiko bat egin genuen, mundua zein genuen bezala, eta uste dut ziurtasun batzuk egon direla pandemia honetan, egiaztatu direnak zentzu honetan, guk uste dugu estatu hau krisi estrukturalean dagoena, transizioaren egitura dagoela krisian, eta horri eransten zaizkio krisi ekonomiko eta sozialak eta lurralde mailako krisiak. Azkenean, historia errepasatzen balin baduzu, arazo nazionala beti dago krisi guztiaren erdigunean, eta orain ere ez da gauza berria, arazo nazionala hortxe dago. Eta estatuan dagoena, naiz eta gobernu bat egon, dultzifikatu egiten duena edo goxatu egiten duena egoera, ez dugu zerbait ahaztu behar. Estatuan badago kontraerreformarako joera bat, estatu autoritario bat egiteko joera. Errepasatzen balin baditugu azken gertakariak eta ikusten balin badugu ze gertatzen ari dena, adibidez Joan Guardia Zibilarekin, judikaturarekin, komunikabideekin, venezolar gisako oposizio batekin egunero agertzen dena, eta batzuk zuzenago sufritzen dutenak, Mertxek adibidez sufritu duen bezala diputatuen kontseiluan, Estatu Espainiarraren historia errepasatzen badu, judikatura, komunikabidea, venezola mailako oposizioak horrek ez du itxura onik izaten. Beraz, kontutan izan behar dugu, estatu honek bere ADN politiko eta kulturalean joera bat duela, eredu autoritarioetara joateko gobernantzan, ekonomikoki utxe egin duen estatu bat dela, turismoren mende dagoela, eraikuntzaren mende dagoela, ez du eredu produktibo lehiakorrik, eta gainera estatu honek joera naturala izan du historian errepresioan bilatzekoa bere arazoen konponbidea. Beraz, hau da guk egiten dugun diagnostikoa. Orain badago aukera leiho bat gobernu honekin, guk ez dugu eusten, baina ez dugu zopari jartzen ere bai. Ulertzen dugulako badituela konotazio estetiko politiko nolabait kontutan hartzekoak. Hau da lehen koalizio gobernua da Republikatik, PSOEren ezkerrera dagoen beste alderdi batekin, baina ikusiko dugu zen horabidean doan. Hori danik egingo nukeen diagnostikoa Espainiako estatuan. Egin nahi nizuke urrungo galdera, ikusita Espainiako gobernuaren egoera eta ikusita ere EH Bilduren azken emaitza onak eta horrek ze eraginkor bilatu duen Madrilen, zeintzu dira egun EH Bilduren helburuak egungo egoeran eta Madrilen dagoen orain esan duzun gobernu horrekin egin daitezken gauzak? Nik uste dut galdera gustatzen zait helburutaz hitz egiten delako, ez? Eta ez estrategiataz, ez? Helburuak, eta nik uste dut horrek merezi dula lehen erreflexio bat egitea, ez? Eta da, guk helburuak ditugu, guk Euskal Herria askatu nahi dugu, guk estatu bat egin nahi dugu, guk 7 lurraldez osatutako nazio batean sinisten dugu, eta gainera sinisten dugu jendarte ezberdin batean. Eta orduan, zentzu horretan guretzat, lan instituzionalak, lan ideologikoak, denak dira instrumentalak. Osea, gu Madrilen gaude, eta beti esan dugu, gu Madrilen gaude era provisional batean. Gure bokazioa ez delako Madrilen egotea, gure bokazioa da ahalik eta lasterren gure Parlamentu Nazional bat edukitzea. Orduan, uste dut batzutan komenigarria dela gogoratzea. Osea, guk egiten ditugun gauzak instrumentuak dira, tresnak dira, gure helburuak erdiesteko. Eta gure helburuak dira Euskal Herriaren independentzia eta Euskal Herrian beste botatako jendarte bat sortzea. Guk gobernu honekin lehenik eta behin azterketa bat egin genuen, eta azterketa nahiko konpartitu genuen jendearekin, kanpaina elektoralean eta esan genuen, gu lehenik eta behin badakagu komponente osagai antifascista natural bat. Guk eskubia botatzen dugu gratis eta more, bai, badakit gero batzuk esaten dutela gratis eta more gaizki dagoela, baina herri honetan zenba gauzak egin dira gratis eta more, eta eskerrak horri hemen gaudela. Eta esaten duguna da, guk eskubia nolabait ere gelditzeko jaioa gara. Horrek ez du esan nahi horrekin bat egiten dugula gobernuarekin, uste dugula sekulako espektatiba sortu behar direla. Ez, esaten dugula, hori da lehen helburu bat, tresna bat. Uste dugulako, hobeago dela baldintza sortzea gure estrategia eskatzailearentzat
beste motatako gobernu batekin. Eta guk oso garbi mintzatu genion investidura saioan Mertxek oso ondo egintzun gobernu horren aurrean. Eta hau oso simplea da, nik beti esaten dut, politika oso simplea da. Galdera da, zer egin nahi duzu? Horri erantzun behar duzu. Zer egin nahi duzu? Eta zer egin nahi duzun horren ondorioz, erabakitzen duzu, norekin egin nahi duzu. Eta guk argi eta garbi planteatu genion, behitu, badira 3 esparru, nun ikusi behar dugu gobernu hori bidea egiten duela. Arazo nazionalari zer irten bide planteatzen dio. Kataluniakoa dago, baina gure ere hor dago. Eta beraz, termino nazionaletan gobernu horrek ze motatako planteamentu egiten ditu. Termino sozialetan ze motatako planteatu egiten ditu. Eta bueno, horretan gauza batzuk gertatu dira. Egin dugun ituna adibidez, hor dago, erreforma laboralaren inguruan, eta bar. Eta 3. esparrua dago elkarbizitzarena, ero presoena, ero politika penitentziarena. Eta da, zuk zer egin nahi duzu horrekin. Zer egin nahi duzun horretan lagundu dezakegu edo parean jarriko gera. Orduan, guk momentu honetan esaten duguna da, bueno, bada gobernu bat, borondatea baldin badu, gauzak ezberdin egin detzakena. Guk konfiantzak ez ditugu, guk bidean neurtzen dugu jendea. Egiten duenaren inguruan egiten dugu azterketa. Eta guk oso simpleki planteatzen diogu. Zer egin nahi duzu? Arazo nazionalari irtenbide demokratikoa eman dituzu, hor egongo gera. Arazo sozialei politika antineoliberalekin egingo diozu aurre, hor egongo gera. Politika penitentziaria bingoz aldatuko duzu errotik, eta horrek Euskal Herriaren elkarbizitzan urrats bat emango du, zen eta elkarbizitzari buruz hitz egiten dugunean esan behar dugu, elkarbizitza herri honetan exigitzen du ere, preso guztiak kalean egotea. Eta horren esaten diguna da, hau da gure eskaintza, eta gure eskaintza horren inguruan jokatuko dugu, ero posizioak hartuko ditugu. Albo batean, ero bestean. Momentuz, badaukagu, nola baiteko, posizio arduratsu bat, ez oztopatzen gobernu hori. Baina egin nahi duguna da, testatu gobernu hori egiten duen inguruan, eta momentu honetan, adibidez, esan dezakegu gauza batzutan zerbait egin dula, beste gauza batzutan oso gutxi egin dula. Eta orain tonteatzen ari da Ciudadanosekin. Eta orduan, lehen aipatu izan dut guk guretzako lan instituzionala tresna badela. Guk helburu batzu ditugu. Eta helburuak betetzeko albo batean, ero autu batzuk egin behar baldin baditugu, egingo ditugu, eta beste batzuetan bestean. Esan du, politika simplea da. Eta gaien bat politikak jendeari erakutsi behar diona da, seriotasuna, ardura eta lasaitasuna. Eta gu horretan gaude, oso lasai. Pandemiak gauza asko utzi ditu agerian, besteak beste EAEko eta Nafarroako autogobernuaren egonkortasun eza, horren inguruan zenolako irakurketa egiten duzu? Lehen aipatu dut, ez? Estadua bueltan da, Europan ere bai. Europan gertatu dena pandemiarekin izugarri izan du da. Estadu bakoitzak belaldetik ibili da, piraten historia bat bizi izan ditugu, Singapurreko portuan jendea lapurtzen zion estadu batek besteari material sanitarioa, piraten kluba da, eta piraten gauzak egiten dituzte. Orduan, hori horrela da, niretzat, justizia poetikorako aukerak ere eman ditu. Niretzat mediko kubatarrak Roman ikustea justizia poetikoa da. Zenetik, alderatzen ditu piraten historiak eta duintasunaren historiak baita, ez? Eta agerian utzi duna da, bilateraltasuna, autogobernua, kogobernantza, guzti hori oso zalantzan gelditu dela. Minutu batean kendu dizkigute kompetentziak. Punto. Hori da harremana. Eta horretarako saiatu ginen autogobernu komisioan esaten, hemen beste motatako harreman bat behar dut. Beste motatako harreman bat ez badago, hori gerta daiteke. Eta beraz, Euskaldunak ze daukagu autogobernu flotante bat, eta eskubide flotanteak. Eta guk batzuk behar dute 40 urte, adibidez, estatutua ez betetzeko, eta beraiek behar dute minutu bat. Eta minutu batean, gelditzen zera gabe. Eta horri gehitzen baldin bat zaio, autoritarismoak duen gorakada, eta etorri daiteken gobernua egunen batean, eskubiaren eskutik, kalkulatu zer egoeran zauden. Orduan, gu jendari esaten diguna da, ez da kapritxoa abertzale bat.
Nola babestuko gera eta nola babestuko ditugu gure herritarrak ez badauzkagu tresnarik babesteko. Eta tresna horiek beste esku batzutan baldin badaude. Eta nik uste dut pandemia honek aukera eman duela ikusteko argi eta garbi, bueno, bere garaian alarma dekretuarekin egin zutena da 155 kamuflatu bat egin. Eta orain kuriosoa da, batzuk esaten dutela, bueno, orain rekuperatu ditugu, ez? Orain lehenko kasillara bueltatu, zera, ez duzu zer irabazi, orain berriz ere, seguraski, kompetentzia batzuk eukiko dituzten Nafarroan eta EAE. Baina nahi duten arte, ez da establea, ez da egonkorra, ez da nolabaiteko berdinen arteko harreman bat. Harreman bilaterala da, ados, harreman guztiak dira bilateralak. Maltratatzailea eta maltratatuaren arteko harremana bilaterala da. Bien arteko harreman guztiak bilateralak dira. Baina gakoa ez da hori, gakoa beste bada. Gakoa da berdintasunean oinarritutako harremanak dira edo ez. Eta hemengoak ez dira berdintasunean eraikitzen diren harremana, baizik eta supeditazioan, sumisioan eta nolabait menpekotasunean eraikitzen direnak. Eta hori agerian gelditu da. Arnaldo, también hemos visto que esta crisis tiene características propias y el tejido productivo vasco aparece más vulnerable por los efectos directos e indirectos en sectores tractores tales como automoción, aeronáutica, turismo. Te hemos escuchado decir alguna vez que la crisis también es una oportunidad. ¿Una oportunidad para qué? Y también te has solido referir a la necesidad de una segunda gran transformación. ¿Cuál es esa segunda gran transformación? Eraldaketa handi hori. Bueno, egia da, krisiak eragina duela sektore ekonomikoetan, eta azkenean jar dezakela den hankaz gora. Eta horrek ere ematen gaitu ere galdera bat egitera, nire ikuspegitik jendeari egin bartzaiona, simple gainera. Itzuli nahi dugu abia puntuko kasillara edo beste partida bat jokatu nahi dugu. Uste dugu hasierako laukitxora bueltatu gaitezkela urte askotan egin dugun bezala, edo beste bide bati ekin behar diogu. Guk nahi dugu herrialde berri bat, ibilbide berri batekin, eta gauzak desberdinekin. Zer behar du herrialdeak? Behar du diagnostiko bat gertatzen ari denaren inguruan. Propagandatik harago, herriak behar du diagnostiko zehatza. Jakiteko zein den bere pobrezia maila, jakiteko zein den bere soldata arrakala, ze egoera dugun hezkuntzan. Mundu guztia da kontziente, badagoela estrategia multipolar bat aitzen ari dena. Hezkuntzak mundu guztian kontziente da, hezkuntzak arloak ahultasun sintomak dituela. Eta muga bat duela gainditu ezin dena. Eta baita ere pobrezia mailak, herrialdean prekarietate maila 40%an dagoela. Euskaldunak hemen dago Mikel Oterok, asko dakiena honi buruz, guk 9 tona CO2 isurtzen ditugu atmosferara, gero herrialdeak beste gauza asko ere baditu. Baina herri honek, eta transmititu nahiko nuke, uste sendo batez gaur egun, herrialde honek, 60ko hamarkadan 20. mendean, belaunaldi horrek herria sorbaldan hartu zuen eta bere hezkuntza eredu bat eraiki zuen eta kultur eredu bat sortu zuen diktadurari aurre egiteko. Eta kooperatibak eraiki zituen eta ehun produktiboa sortu zuen eta komunitatea, identitate nazionala hori guztia eraiki zuten 60ko hamarkadan. Eta bultzada hori nik uste dut aitzen ari dela, mundu aldatu delako eta urte asko dituelako. Beraz, zein da guk egiten dugun planteamendua? Guk egiten dugun planteamendua da bultzada sortzaile antzeko bat behar dugu, baina gaur egungo beharretara egokituko dena. Ekonomian, industrian, kulturan, komunitario mailan, nazio mailan. Hori da behar duguna, eraldaketa. Eta eraldaketa hori ez da sigla politiko baten erronka, ez da lider politiko baten erronka baizik, eta erronka komunitario bada. Belaunaldiena. Belaunaldi bat egon behar du herria lepoan hartuko duena eta erronka handiei erantzungo diena. Ez bakarrik herriak dituen erronkak, baizik eta nazioarteko komunitateak ere duena, eta azken batean gizadi osoak.
Guk ez dugu aldaketa klimatikoa konponduko, baina egin ditzakegu gauzak lagunduko dutenak horretan. Beraz, gu bigarren eraldaketaz ari garenean, nola konektatzen dugu herrialdea, 70ko hamarkadan egin genuen bezala joan den mendean, ikusita zentzuk diren 21 mendeko beharrak. Nola egiten dugu ahalegin hori modernizatzeko kakotxartean? Eta inpresioa da, herrialdea prest dugula horretarako, behar dugu grinea, pasioan asko jarri horrek, jakin zer esan nahi duen horrek, herria lepoan hartu, horrek esan nahi duen guztiarekin, eta munduko pazientzia osoarekin komunitate bat eraiki arazoi aurre egiteko. Ez badu ezker sobiranistak egiten, ez du inork egingo. Metroak, errauskailuak egiten dituztenak, autobideak horiek ez dute herrialdeko ekonomia deskarbonizatuko, ezin dutelako, beren eredua bestelakoa delako. Trenak egiten jarraitzen dutenak eta ez autopista digitalak eta Euskaltel saltzen dutenak ezin izango diote erronka digitalari aurre egin ezin dutelako. Beraiek beste zerbait egiten dute. Beraz, guk diogu, nork egin dezake hori? Ez da sigla bat, ez alderdi bat, baizik eta komunitate subiranista eta ezkerrekoak egin dezake. Herrialdeak hori behar du. Ez naiz hauteskunde emaitza bati buruz hitz egiten, baizik eta herria lepoan hartzeaz. Herri honek ez badio erronka horri aurre egiten, eta ez badio irten bide bat ematen nahiko premiazkoa gainera, eta berbada, orduan arriskoa izango dugu, galdu egingo dugula aukera bekain bat, eta historia ikusita ze bizkor doan, termino ekonomiko eta sozialetan, 4-6 urtean aurki dezakegu, ez garela gaiz izango, ez ekonomia garatuenei lotzeko modua ez dugu larkituko. Eta horrek eskatzen du konfiantza izatea, pasioa, grina eta pazientzia ikaragarria izatea. Eta ez pentsatu bizitza jokoan jartzen dugula bi egunetan, baizik eta behar duguna, da ez zur mamitu egin behar dugula. Arzailusek batzuetan esaten zuen korronte politikoak bakarrak, marraskiloak ez zirenak eta zurmamituak zirenak zirela PNV eta Ezker Abertzalea. Eta uste dut guk izan behar dugu komunitate baten bizkarrezurra, uste osoa duena, lasai dagoena, erronkaz jabetzen dena, eta kontziente ezin direla saldu erosi ezin diren gauzak, baina herri hau jarriko duena politika publikoen aurrean eta progresistenen aurrean. Hau da, herri hau jarri behar du dagokion tokian estatu gisa. Eta nik uste dut hori dela guk egin behar dugula datozen urteetan. Zehazki Bilduk bere emergentzia planarekin. Eta bestetik nola uztar daitezke epe motzera eman beharreko erantzunak epe ertain eta luzera eman behar diren erantzunekin alderatuta, ez da? Bai, gu jeiki plana deitu diogu, ez? Eta lehen aipatu izan dut, ez? Pepe Mujikak beti esaten du. Arazoa ez da zenbat aldiz erortzen zeran, baizik eta zenbat aldiz zutitzen zeran berriz. Eta nik uste dut herri honek kapazidade auki askotan erori gera. Askotan erori gera. Baina askotan jeiki gara. Orduan, nik uste dut azierto ona izan dela jeiki plana jartzea. Zergatik, pandemia pasatzen ari garen honetan, eta auki dituen ondorio sozial eta ekonomikoak ikusita, zer da egin behar den lehenengo gauza? Lehenengo gauza da jeikitzea. Jeikitzea da lehenengo gauza. Eta horretarako plan bat osatu dugu, eta Maialenek askotan azpimarratu eta planteatu izan du, zeintzu diren neurriak. Neurriak dira urgentzizko neurriak. Zergatik? Uste dugulako, badirela, neurri batzuk orain hartu behar direla. Urgenteak direnak. Jeikitzeko, esaten dugu bakarrik, jeikitzeko. Adibidez, guretzat katastrofikoa iruditzen zaigu, pentsatzea, hemen egon dela normalidade baten aldeko apustua egiteagatik, eskolak ireki dituenak. Inork ez daki nola isiko dan kursua herri honetan. Herri honetan, eta ez estatuan, eta ez toki askotan. Alor ekonomikoan, esaten genuen, orain hartu behar dira neurri batzuk. Jendeak orain irekitzen duelako pertsiana, bere restaurantea, bere enpresa txikia. Eta orduan, hori da jeiki planaren nolabaiteko filosofia. Hau da, jeikitzeko zen neurri behar ditugu hartu orain. Zoritxarrez hori beharrean
kanpaina elektoral batean gaude, herri honen zati batean. Baina horrekin batera, nire ustez, norabidea hautatu behar da. Hau da, zer da, berriz ere lehengo kasillara juteko, ero beste norabide batera jartzeko. Hau da, ikasi dugu, eta ikasi baldin badugu, zer egiteko pres gaude. Eta hori da nolabait ere guk epe ertain luzera planteatzen ditugun erronkak. Eta hori da, etorkizunari buruz hitz egin nahi dugula. Ze motatako Euskal Herria nahi dugu, hemendik 10 urtetara, 15 urtetara. Eta hori da Euskal Herria Bildu momentu honetan egiten ari den esfortzua. Eta uste dut, bata bestearekin nolabait ere lotuak gaudela. Irakaspen bat izan du da sektore publikoa indartu behar dela? Bai. Hasi gaitezen. Irakaspen bat izan du da politikan lehentasuna markatu behar direla? Bai, hasi gaitezen. Eta hemen egoera berriro ere jungo nahi simplifikatzera. Hemen egoera izango da, nolabait ere diru gutxiago egongo dela, rekaudazio gutxiago egongo dela, eta bete behar gehiago egongo dela. Bale, simpleki esan da. Hori gertatuko zaigu. Hori Euskal Herriko etxe guztietan mundu guztia dakizar den. Diru gutxiago, gasto gehiago. Hori nola konpontzen da? Bueno, badira errezeta ezberdinak, eta badira funtsan bi errezeta. Bata da esatea, sarrerak egitu behar dira, eta politika publikoak gastoetan beste lehentasun batzu markatu behar ditu, ero bada beste bat, eta da lehengo kasillara jutea. Gu bigarren horren aldekoak gera. Baina ez bakarrik horretan, baizik eta lehen aipatu izan dudan, zein motatako herria eraiki nahi dugu, eta horretan guk zer erronka nagusi ikusten ditugu datozen 10 urteetan. 19 la diferencia entre proyectos políticos. Herriago utzi du herri honetan bi eredu edo alternatiban daudela. Maila nazionalean edo sozioekonomikoan edo gobernantza ereduan. Nik uste dut COVID-ak planteatu duela agertoki bat, zeinean gogorrago ikusten da, propagandatik harago ikusi ahal izan dugu gure begiekin, bi eredu daudela, bi pentsatzeko modua, bi munduaren gaineko errelatuak, bi konponbide desberdin, eta nik uste dut horrek nolabait sortu dituela baldintza batzuk eredu alternatiboak planteatzeko. Nik uste dut mundu guztia kontziente dela ez bada produkzio, ekoizpen eredua, kontsumo eredua, banaketa eredua aldatzen, oso zaila izango dela hemendik ateratzea. Nik uste dut mundu guztia jabetzen dela, estrategia ekoarrapatzaileak ez badira zuzentzen, aurkituko gara horrelako kasu gehiagorekin. Mundu guztiak daki, nire ustez, ez badago sektore publiko indartsu bat, banaka oso zaila da orduan bizitzari aurre egitea, komunitatean aurre egitea. Eta nik uste dut orain badugula aukera bat mai gainean jartzeko munduaren bi errelatu, bi kontakizun, betidanik egon direnak, baina egonda garai bat zailagoak izan direnak ikusgai bihurtzen. Nik uste dut herrian, UPNren aurrean, PNVren aurrean, frantses eskuinaren aurrean, nik uste dut orain gaitasun bat dugula mai gainean jartzeko zeintzuk diren erronkak eta zeintzuk diren bakoitzak ematen dituen erantzunak. Honek ematen dugu aukera bat gauza bat esateko. Nik askotan Zizeron aipatzen dut eta esaten dut. Nik nahi dut komunitate nazional bat, estatu bat izan, herri kultu batekin eta lege justuekin eta gobernu egokiarekin. Baina nik nahi dut jende arduratsua duen herria. Nik nahi dut ezkerra eskubideak aldarrikatzen dituenak, baina egin beharrak ere badituenak. Gu badugu proiektu bat jendeari eskainiko diona eta jendeak aukeratu egin beharko du. Eta are gehiago esango dut. Jendeak aukeratzen duenean arduratsua izan behar du hartzen dituen erabakiekin. Eta nik uste dut hemen bi proiektu egongo direla borrokan edo leian. Bata da sektore publiko gehiago eta merkatu gutxiago bai edo ez, politika gehiago edo merkatu gutxiago bai edo ez, zerga erreforma gutxiago dutenentza bai edo ez, ekonomia, ingurumena errespetatzen duen ekonomia bai edo ez. Horiek dira erronka handiak. Gainera, zaintzaren arlokoak ere bai, baina zeintzuk dira erronka handiak dira, herri bat eraikitzea, jakitun erronka hori egin behar diegula aurre. Ez dugu nora ezean, ez dugu bidea galdu behar. Ikusi behar dugu zer gerditu den egiaztatuta eta hori egin behar dugu etorkizunean. Nahiko nuke,
EH Bilduk uste dugu gure herrian batela bestelako Euskal Herria bat nahi duen gehiago bat, eta ez dakit zein da herri honen benetako argazkia momentu honetan. Argazkia lehen aipatu dut, pixka bat, gainetik, eta da, bueno, argazkien inguruan ere relato ezberdinak daude, eta relato ezberdinak egin daitezke. Bueno, batzurentzat Euskal Herrian ongizate estadu batean bizi gara, ongizate jendarte batean, Euskal Herrian arazo gutxi daude, Euskal Herrian besteekin konparatuta eta alderatuta gauzak asko hobeto egiten dira, asko ze gestorea hobeago gara, asko ere kompetitiboak, hori da relato bat. Eta badago beste relato bat ezkerrak egiten duna eta soberanismoak egiten duna eta invisibleen relatoa. Eta da, Euskal Herrian pobrezia gero eta handiagoa da, Euskal Herrian soldatarrakala gero eta handiagoa da, Euskal Herrian badira proiektu batzuk ekosistemaren aurkakoak egiten direnak, Euskal Herrian politika fiskalean gauzak ez daude ondo, Europarekin konparatuta, ez noa beste toki batetara, eta hori da gure ustez argazki erreala. Euskal Herrian arazoak ditugu, eta arazo larriak ditugu. Eta hori da lehenengo urratsa nolabait ere arazoi aurre egiteko eta arazoi irtenbide bat emateko. Gehiengo bat dagoen ero ez. Nik pentsatzen dut, eta askotan esaten dut. Baloretan, herri honek, ezker independentista planteatzen duen proiektuarekin bat egiten duten gehiengoak daude. Horrek ez du askotan edukitzen nolabaiteko komunikazio bide zuzen batea hauteskundeekin. Baina herri honetan, uste dut, baloreak aurrerakoiak direla, feminista direla, ekologista direla, soberanista direla, presoen askatasun aldekoak direla, eta bat, hori hor dago. Zer egin beharko genuke, eta nik uste dut hor daukagula erronka. Lehen aipatu izan dut, halako egoerek argi irakusten digutela zemotatako jendarteak eraiki ditu kapitalismoak. Ansietate izugarria, ezegonkortasun izugarria, seguridade falta izugarria, gaixotasuna, heriotza, lanpostu prekarioak, eta bar, eta bar. Horren aurrean, zuk ziurtasuna eman behar duzu. Ezkerrak behar du ziurtasuna eman. Ziurtasuna eman. Eta uste dut hor daukagula erronka nagusiena. Eta da, gauzak beste era batetara egin daitezke. Eta zuek erabakitzen dezute, hori posible egiten dezuten, edo ez. Jendeak erabakitzen du. Nik konbentzituta nago, badagola jendartean gehiengo bat, galdetuko bagenioke esaten. Beitu hemen bi aukera daukazu. Bata da, zure bizitza merkatuaren esku utzi. Eta gian, zure seme-alabak egingo dute ingenieritza agronomoa, baina agian telepitzan lan egingo dute. Agian, kanpora joan beharko dira. Segurazki etxe bizitzarako arazoak edukiko dituzte. Emakumeak baldin badira, soldata gutxiago kobratuko dute. Hezkuntza, depende ze motatako auzoetan bizizaran eta bar, agian kalitatezko edukiko zu, ero agian ez. Agian, tokatuko zaizu nolabaiteko bigarren mailako toki batean egotea. Ez langileengatik, baizik eta inbertsio publikoa gutxiago dira. Hori da aukera bat. Eta zuk erabakitzen duzuna ez da ziurtasun ordena bat, baizik eta ez ziurtasuna. Nahiz eta ziurtasun ez betetzen dute. Hori da, PNV, UPNek, eskubiak munduan nolabait ere saltzen duten edua. Ni bigarren proposamen bat egite dizut. Gure bizitza ezin daiteke egon merkatuaren menpe. Euskal Herrian jaiotzeagatik, ero kanpotik etorrita hemen lan egiteagatik, zuk eskubide hauek bermatuak edukiko dituzu. Etxe bizitzaren eskubidea, lan duinaren eskubidea, hezkuntza eskubidea, eta etxe bizitza eskubidea esan dut, ez? Eta osasunaren eskubidea. Nik hau beste motatako ziurtasun bat eskaintze dizut. Ziurtasun, deitu jozu sozialista, justizia sozialean oinarrituta, eta bat, zer aukeratuko luke jendeak? Bigarrena ziurtasunez. Bigarrena aukeratuko dute. Hori da guk daukagun lana. Esatea, ez, ziurtasuna nik emate dizut. Nik ez dut inor utziko kanpoan, nik ez dut utziko inor botata, nik ez dut utziko gure gazteria kanpoan ero telepitzan oztak zer lan prekarioekin. Ni saiatuko naiz beste motatak, zuekin, beste motatako jendarte bat egiten. Eta nik uste dut gauzak horrela planteatuta,
Jendeak bigarren aukeratuko zula. Horrek badu bigarren irakurketa bat, eta da, hori ez da erretza, lan egin behar da, konpromisoa behar da, eta seguraski oztopoz beteriko bidea izango da. Baina nik nire seme-alabentzat eta nire bilobentzat hori nahi dut. Ni nahi dut administrazio publiko bat ardura hartzen duena. Orain ikusi dugu pandemian, larrialdi klimatikoa da, zein da kulpa zuena, joder, ez dezute reziklatzen. Pandemian rebrotea badu, zein da kulpa zuena, joder, ez dizuzlako metro terdi hori betetzen. Ostia, eta daukagu administrazio publiko bat ez duena inongo ardurarik. Nik nahi dut, jendarte arduratsu bat, eskubideaz eta bete beharraz hitz egiten duna, baina ni nahi dut administrazio publiko bat ardura duena eta ziurtatzen diona jendeari babesa. Eta esaten diona jendeari, nik administrazio publiko horren parte banaiz eta hori kudeatzen baldin badut, hemen jaiotzen diren ume guztiak, ero kanpotik etortzen diren ez dakin nundi berdin zaigu. Eta hemen lan eta egiten dutenak, hemen bizitzagatik, eskubide hauek ziurtatuta dituzte. Bueno, hori da ordenu alternatibo bat. Eta, lehen esan duzu, baina gaur egun, ¿cómo entiende EH Bildu el concepto de una nueva mayoría? EH Bilduk gehiengo berri baten kontzeptua bere estrategia independentistan. Bueno, guk lehendabizi jeiki egin nahi dugu, eta gero erabaki nahi dugu ze bide hartu, eta aliantza sozial berriak eraikin nahi ditugu. Nik badakit aliantzai buruz hitz egiten denan beti pentsatzen da alderdi politikoetan. Lehen energia komunitarioari buruz hitz egin dut. Herrialdeak bere energia komunitario guztiak berrabiarazi egin beharko ditu, publikoak, pribatuak, instituzionalak, sindikalak, gazteenak, emakumeenak, beharko dugu nolabait energia komunitario guztiak zabaldu. Misio eginkizun bat planteatu bertzaio herriari, eta horrela egiten dira estatu batuatarrek erabakizutenean ilargira joatera misio bat zuten. Zerikusia handiagoa zuen sovietarrekin zuten lehiarekin, baina esan beharra dokat beraiek izan zirela lehenak ere. Eta zer egin zuten misio bat jarri, ilargira iritsi behar dugu sovietarrak baino lehen. Eta ze gertatzen da unibertsitateak, enpresak, zientzialariak, NASAk, mundu guztiak esan zuen misioa hori egingo dugu eta egin zuten. Baina badaude ere eginkizun konspiratiboak ere egon ziren, baina ez ditut aipatuko orain ze disparate bat ematen dute, berbada. Zer egin behar dugu beraz hemen? Gauza bera egin behar dugu. Zein da gure misioa, zein da gure eginkizuna, subiranotasuna eraiki, gizarte justuago bat, komunitatea sortu, identitate nazionala indartu, beraz, energia guztiak horretan irauli behar dira publikoa, pribatuak, unibertsitate arlokoak, hortxe dago koska. Eta hori da guk egiten dugun apelazioa. Alderdietatik harago, aliantza komunitario bat sortu behar da, herrialde bateko aliantza, baina espektru zabal horretan. Eta guk esaten dugu, gehiengo berri bat egituratu behar dugu, bide berriari egiteko gauzak beste modu batean egiteko. Gizarte alternatibo bat sortzeko, ordena alternatibo bat, eta horretan ari gara lanean, eta horretan urratsak ematen ari gara. Hemen kontua ez da sigla politiko baten protagonismoa indartzea, hau da, bigarren eraldaketak beharko ditu energia guztiak. Eta Euskal Herria Bilduren lana da mai gainean misioa jarri, eta mundu guztiari esan denok egin behar dugula ahalegin bat, eta denok lagundu behar dugula, denok batera zertarako ere esan behar diegu. Oso ondo dago funtzionari izatea, lagundu egin behar dutela, eta lan egin behar dutela, baina Iberdrolari eta Petronorri ere bai, mundu guztiari. Nik uste dut orain jendeari esan nahi zaiola, datorrena oso latza izango dela, Euskal Autonomia Erkidegoan langabezia egongo dela, beldurra da funtsezkoa kapitalismoan eta politikan. Beldurra duten gizarteek kontserbadore botatzen dute, bozkatzen dute, eta beldurra zabaldu nahi da, horren aurrean konfiantza zabaldu behar da. Lehen ere altxatu ginen, eta orain ere altxatuko gara. Baina konfiantza izateko historiatik ikasi egin behar da. Eta egin behar da, energia komunitario horiek guztiak, aliantza sozial eta popular osoaren espektro hartu herrialde hobea eraikitzeko.
dut, berdin jarraitzeko berreraikuntza edo berreraikuntza eraldatzailea. Hori da EH Bilduk egiten duen planteamendua. Zein da finean planteamendu horren filosofia ardatza? Ba oso ez naiz asko enroiatuko honekin. Da, bueltatzen gera lehengo kasillara, ero profitatzen dugu aukera beste gauza bat egiteko. Eta gu horretan gaude. Orduan, esaten duguna da, politika publikoak nolabait ere ahuldu zituztenak, osakidetza, osasunbide, politika horietara bueltatuko gera, ero ez. Ikasi dugu, ero ez. Ikasi balin badugu, gauza bat dago, lehen aipatutakoa berriz ere errepikatu behar dena da. Nondik ateratzen dugu dirua eta zertarako erabiltzen dugu dirua. Eta hori da egin behar den galdera, oso simplea da. Badaki politikan batzutan saiatzen direla batzuk eta beste gauza komplikatzen, gauzak oso erretza dira. Zer egin nahi duzu norekin? Guk herri hau eraldatu nahi dugu. Norekin? Eraldatu nahi dutenekin. Ez dakagu horretan inongo mugarik. Guk zer egin nahi dugu? Sarrerak igo. Eta nondik igotzen dira? Dirua da montokietatik. Oso erretza da. Guzti nahi dugu, lehentasunak jarri gastuetan. Zeintzu dira gastuak? Zuk trenak nahi dituzu, batzuk trenak nahi dituzte. Incineradorak, metroak, tunel bat, Bilbo, ez dakiz ere egiteko. Ongi, guk esaten dugu, eroriko zaigunarekin, zuk uste duzu hori razionala dela, humanoa dela, etikoa dela. Zeren eta hemen etikari buruz askotan hitz egiten da. Eta guretzat, ezkerreko posizio koherente batek ere horretan borroka egin behar du. Eta nik hau, termino pertsonaletan, batzutan esan dut. Niretzat, hezkuntzarekin, etxe bizitza eskubidearekin, osasungintzarekin, negozioa egitea ez da etikoa. Eta hor badaude bi etika, jazta. Etika sozialista, aurrerakoi bat badago, esaten duna, nola antolatuko dugu mundu bat eta nola antolatuko dugu Euskal Herria pentsatuz gure osasuna negozio bat dela, ez da negozio bat, da eskubide bat. Orduan, nik uste dut hor azpimarratu behar dugula horretuta. Eta gero jendeak babestuko gaitu ero, ez? Pazientzia auki behar da, serenitate auki behar da, lasaitasun auki behar da. Denboraren kudeak eta oriental egin behar dugu. Bakizute, bere garaian Den Xiaopineri galdetu ziotela zer iruditzen zitzaion iraultza frantsesa. Eta erantzuna izan zen, ha pasado poco tiempo todavía para saber qué me hace paciente. Orduan, hartu dezagun perspektiban egin nahi duguna, zein da misioa, zer egin nahi dugun, eta horren inguruan guazen gauzak egitera konfiantza guztiarekin. Herri hau askotan erori da, eta herri hau altxatuko dugu. Durante esta conversación has citado un par de veces a Mujica hablando de la necesidad de levantarse, precisamente. Zutitzea, altxatzea, ibilbide berri bat, gehiengo berria. EH Bilduren erronka da liderra izatea bide berri horretan, liderra izatea, lidergoa izatea, bueno, batzuetan prepotentea ematen du. Eta herri honetan ikuste dut prepotente desente ditugula dagoeneko. Beraz, nik esaten dudana da, lidergoa izatea da diagnostikoa egitea eta partekatzea. Lidergoa izatea da jakitea zein da herrialderen argazki egokia. Ze erronka ditu herrialde honek datozen 10-15 urtean. Herrialde honek transizio energetikoa, ekologikoa egin beharra dauka, batetik. Egin behar dugu. Hori da erronka handi bat esate baterako, hori da misio bat. Zer egin behar da misioa betetzeko? Aktibatu egin behar dira energia komunitario guztiak, hori egin ahal izateko. Herri honek erronka bat du zaintzan, bai, erronka bat du zaintza arloan. Herri honek eta bere herri administrazioak ezin ditu zaintzak utzi negozioa egiten dutenen eskuetan, eta beste herrialdetako jendea ekarri gure adindunak zaintzeko. Adindunak administrazio publikoak zaindu behar ditu, bere erantzunkizuna da. Beraz, zaintzaren arazoa funtsezkoa da, aurre egin behar zaio eta konpondu egin behar dugu. Eta guk argi eta garbi esaten dugu, transizio energetikoan esaten dugun bezala, Europan deskarbonizazioa hitzarmena betetzen den bezala, eta bete nahi dugun bezala, baita ere zerga tasak ekonomia berdari dagokionez, eta bai,
zaintzan ere planteatzen dugu zerbitzu publiko bat eman behar dugula, administrazio publikoak ezin du bazter batera utzi bere ardura hori. Lehen hezkuntza hitz egin dugu. Mundu guztiak daki kolapso bat dagoela hezkuntza arloan, ez bakarrik hemen mundu askotan. Jende askok esaten du Finlandia dela eredugarria, referentzia nagusia egin beharra dugu eraldaketa sakon bat errotikoa hezkuntza arloan. Hori da beste erronketako bat. Gainera behar dugu sistema sozial bat eraiki, babes sozialerako sistema bat eraiki, jendeak segurtasuna izan dezan. Eta jendeak jakin dezan, segurtasun ezkerrekoa, sozialista, progresista, nahi duzunekoa. Behar duzu, babes sistema bat bermatzeko jendeari dituen eskubideak. Arazo bat dugu ere euskalduntzearekin, ematen du nekatuta ahituta dagoela arlori. Hemen identitate anitzez hitz egiten da, egia da, baina herri honen identitate nazionala da arriskuan dagoena. Ni gogoratzen naiz behin Juan Jose Txabek, badakit batalitak edo borrokatxoak kontatzen hasiko naitela, baina 70ko hamarkadan Etxabek behin esan zuen eztabaida batean, lehen eta haietan esaten zuen, bai, baina hemendik 200 urtera klase gatazka egongo da oraindik ere Euskal Herrian. ¿Qué quería decir con eso? Nosotros tenemos una identidad nacional que está en riesgo. Identitate nazional bat osatzea, identitate hori indartuz. Hori ere bada erronka bat. Badaukagu digitalizazioaren erronka. Tenemos un país que construye una empresa. Badu herri bat, enpresa bat sortu duena arlo digitalean, diru publikoarekin, eta azkenean putre funts bat duena, eta esaten duena, hauek enpeinatuta daude, trenak eta zubiak egiten, baina etorkizuna etorko direna, ez da pertsonen mugimendua, baizik eta datuen mugimendua, eta bizkorra gainera, guk autopista digitalak behar ditugu. Ze abiadura handiko trenak, 3. iraultza industrialekoa da, beraz digitalizazioaren erronka. Azken batean, erronka bat, herri alternatibo bat eraikitzeko, transizio energetikoari erantzuteko, transizio ekologikoari, industria politika alternatibo bat egiteko, bizitza erdigunean, zaintza erdigunean, jendeari bere eskubideak bermatuko dion sistema, proiektu nazional irekia behar dugu. Gardena, integratzailea, baina gure identitate nazionalak gorde egingo duena. Horiek dira ditugun erronkak eta berriro esango dut, gogo eta berbera. Ez badugu guk geuk egiten, ez du inork egingo. Hau da, gobernantza eredu desberdinarekin. Ze gaur egun daudenak eta ez dut PNV-ri buruz hitz egin nahi. Baina daudenak, daude beste gauza bat egiteko, daude sistema klientelar bat mantentzeko, daude adineko residentziak osasuna eta hezkuntza negozio baten zate izan dadin, trenak egiteko daude, ez autopista digitalak, daude zaintzak negozio bihurtzeko, horretarako daude. Eta ez dut esaten ere kritika gisa, baizik eta munduaren kontakizun bat ikusten dugun zerbait, eta ikus molde baten hitzak dira. Guk hor egin beharra dugu gure lana, eta jendeak aukeratu beharko du, eta lan egin behar dugu gure ikuspegitik, norabide egokia aukeratu dezan. Horiek dira erronka handiak, bigarren eraldaketa handiak nire iritziz konektatu egin behar du herria, mende honetako erronkekin. Jadanik egin genuen 70ko hamarkadan, jadanik egin genuen. Konektatu egin genuen Euskal Herria zaharrura, gerra galdu batetik zetorrena, eta antsietate maila oso handiarekin, eta guk altxatu egin genuen, baina konektatu egin genituen garai hartako arazoekin. Zer egin behar dugu orain gauza bera, zeintzuk dira erronkak, hauek dira erronkak. Eta errepikatuko dut. Hori ez badu ezker subiranistak egiten, inork ez du egingo. Eta hori bildu egiten da erronka nagusi batean, hau da, subiranotza berreskuratu, estatua berreskuratu. Hau ezin dugu egin ez bagara subiranoak. Galdera, berak esan dizu moduan, lideraren urrunbotan ere galdera zen, siguientes retos, erantzun duzu soberan, zeintzu diran urrungoak, urrungo galdera hortan, reto horietan, ez da, buelta hortan, ze leku hartzen dute proiektu honetan identitate nazionalak, euskarak eta euskal kulturak esan duzu ere asko sufritzen ari dela, eta oraintxe ikusten ari gara egoera, ez dela batere erresa eta konplexua da.
esango nuke, lehen aipatu izan dut, ez, jendarte mota hauek, dira, jendarte batzuk, badira faktore batzuk oso nabarmenak, ez? Eta da, angustia vitala, ansiedadea, nora eza, beldurra. Eta horren aurrean, jendeak bilatzen duena da ziurtasuna eta identitatea. Identitateak ematen dio askotan jendeari nola baiteko bizitzaren zentzu bat. Osa, jendea juten denean futbolean, eta batzutan iruditzen zaigu erotuta gaudela, ez? Futbolak identitate bat ematen du, bandera bat, ekipo bat. Bueno, hori irutu zaitezke, totakeri bat, harinkeri bat, baina jendeak Margaret Thatcherrek inauguratu zuenean neoliberalismo basatiaren epoka esan zuen. La sociedad ha muerto, lo que queda es el individuo. Eta horre segulako krisia sortze ditu. Jendeak zebiatu, identidadea. Guk dakagu bentaja bat. Gu badakagu herri bezala identidade bat. Eta identidadeak oso importanteak dira momentu honetan. Jendearen noraezean, beldurretan, ansietatetan, identidade batek, talde batek, misio batek, zentzua ematen diolako bizitzari. Eta hori da, ezker independentistak egin duena herri honetan urte luzez. Orduan, ze paper jokatzen du Euskarako? Euskara funtseskoa da gure identitate nazionalean. Eta ez du ja planteatzen termino identitarietan. Nik uste dut, Euskaran egin behar dela urrats bat, eta urratsa da, Euskara eskubideen esparruan kokatu behar da. Guk eskubidea daukagu. Gauza askotarako, eta momentu honetan identitate ezberdinen artean askatu, hitz egiten ari naute, eta jamaldi hau, bizkuntzetan erantzuteko. Bai, eta esan nahi duena da, eskubideen esparrura eraman behar da, eta da, guk eskubide esparrura eraman dugu, eskubide sozial bada, euskaraz bizitzea. Eta beraz, euskarak beste aukera bat ematen digu, kapazta baldin bagera, tresna bezala ikusteko integraziorako. Euskarak identidade bat ematen du. Eta identidade horretarako tresna da. Eta nik uste dut, askotan, edo gutxienez azkene asteetan planteatu izan du da, Euskalduntze faseak ere, eman duela eman beharko duna. Hemen badago gauza bat eta azpimarratu nahi dudan ere bai ez. Zuk zure begibistatik galtzen balin baduzu, askapen prozesua, nora heldu nahi duzun, gauza asko desilatzatzen dira. Orduan, zu proiektu hori galtzen baduzu begibistatik, juten zera atalez atal gauzak neurtzera, eta gauzak integritatean nola baitere ustartu egin behar dira. Eta nik uste dut Euskara eraman behar dugula, eztabaida ez da Euskaldunak eta ez Euskaldunak, eztabaida eskubideak bai ala ez. Nik eskubidea dut Euskaraz hitz egiteko eta Euskaraz bizitzeko. Eskubide bada. Lanerako eskubidea dakaten bezala. Eta nik uste dut horre eraman behar dugula. Eta bigarrenik, Euskara ez da tresna bat jendarte bat herribitzeko. Kontrakoa, Euskara izan behar da tresna bat komunitate nazional kohesionatu batetarako. Hizkuntza asko hitz egingo dituenak. Baina baduena, bere esparru zentralean, bere hizkuntza nazionala ez. Tengo que decir en castellano. Esaten ari nintzen, bezala lehenik eta behin ikuste dut, bi gauza daudela, ezker independentistak begien bizatik galdu barrez dituenak, bata da begien bizatik galtzen badugu azken helburua gure misioa zein den galtzen badugu, gure herria independentismora ematera da gure eginkizuna eta gure misioa. Eta gainerakoak tresnak dira misio hori betetzeko. Batzuetan gertatzen zaigu, irakurketa partzialak egiten ditugula euskara alde batetik, ez dakiz zer beste aldetik, eta perspektiba orokorra galdu egiten dugu. Euskara gure ikuspegitik, eta lehen esan dugu, euskalduntzeak neke zantzuak erakusten dituela, eta hain zuzen ere errebisatu egin behar dela sakon, ze eginkizun duen eta ze rol integratzaile ematen diogun eskubideen arloan. Eta esaten duguna da, hemen
kontua ez da bereizketak egitea euskaldun direnen eta ez direnen artean, ez da horren arazoa da, eskubide auzia dau, baita ere eskubide sozialen auzia. Guk eskubidea dugu euskaraz hitz egiteko eta euskaraz bizitzeko. Eta baita ere etxe bizitzarako eskubidea eta beste hainbat eskubide. Beraz, eremu horretara eraman behar dugu, eztabaida. Eta bigarrenez, euskara izan daiteke eta izan behar du tresna bat komunitate nazional kohesianatu batentzat. Herriaren hizkuntza da. Eta beraz, identitate bat bilatzen duten sektore hoientzat guztientzat, herrialdean daudenak edo kanpotik datozenak identitate bat bilatzen dutenak, aterpea bilatzen dutenak eta babesa bilatzen dutenak eta gizarte babestaileak bilatzen dituzten hoientzat euskarak lagundu diezaieke komunitate baten parte izan hau guztia eskaintzen diena. Eta hau da egin behar dugun eztabaida, ez da identitate eztabaida bat, baizik eta eskubide eztabaida bat, aukera eztabaida bat, itxaropen eztabaida bat. Eta uste dut hau izan behar duela ezker independentistaren jarrera komunitate kohesionatu bat lortzeko. Hizkuntza anitzak hitz egiten direnak, horeretan, Errenterian hizkuntza ugari hitz egiten dira, behin, harrituta geltu nintzen, 50 hizkuntza hitz egiten direla Errenterian, bai hori jadanik ja hemen dago. Eta arazoa da, begien bizatik galtzen badugu azken helburua zein den, eta begien bizatik galtzen badugu asko kezkatzen nauen gauza bat, eta lehen esan dut, hemen identitate ugari daude, bai. Baina euskal identitate nazionala arriskuan dago. Eta desagertu gaitezkeenak identitate nazional gisa gu geu gara. Beraz, guk inteligenteak izan behar dugu, eztabaida eskubideetara eramateko, eta hau da, bai, faktore integratzailea da, baina faktore kohesionatzailea da, eta lurralde arlokoa ere bai. Hori da guk definitu behar dugun postura. Eta orain, hamarkada baten hasieran gaude, daude vektore batzuk, ahalegin bereziak egin behar dituenak, ezkerretik arlo estrategiko jakin batzuk, naiz gehiagi zabalduko honetan, ikuste dut planteatu ditu dela zeintzuk diren erronka estrategikoak herrialde mailan, eta nik uste dut hoiei eman behar diegula arreta. Berriro esango dut, energia komunitario guztiak zabalduz. Hau ez da baten eta bin artean egiten edo sigla batzuen artean, hau ahalegin komunitario bada. Eta nik impresioa dut, impresio pertsonala da, pandemiak ere, badakizue bankuei estres probak egiten dituzela, beti aprobatzen dute, beti gainditzen dituzte probaiek. Baina herrialdeari estres proba bat egin zaio pandemia honekin. Eta herriak baita ere sintoma batzuk eman ditu, metabolismo komunitarioa ez dela hain sendoa edo igatuta dagoela, behar bada. Hori berreskuratu egin behar da, zergatik nik uste du badaukagulako lehen zailtasun bat. Eta hori da, ez dakit garen transmititzeko jendeari gainera datorkiguna, zalantza hori dut. Eta gainera zalantza bat dut. Jendeak benetan sinesten dut inkestetatik harago krisi klimatikoa ez dela txantxa bat. Planeta zakarrontzi da botatzen ari gara, hori da larrialdia. Eta gizadiren historian lehen aldiz, gizadiak sortzen ditu baldintza batzuk bizitzan planetan bizitza eragozten dutena. Horretan ezin dugu epelak izan, errotikoak izan behar dugu hitzaren azepzio nagusienean. Ez baduzu aldatzen, hau pikutara doa. Zaintzaren alorrean ere gauza bera esan du. ¿Qué queremos? ¿Vivir en una sociedad en la que... Ze bizi nahi dugu gizarte batean, gure adinekoak zaintzeko orduan, gizarte adanista batean, uste dugunen beti gazteak garela, denok bihurtzen gara, denok zahartzen gara, ez dago formularik horretarako, oraingoz behintzat. Beraz, herri honetan lan egin duen jendea, gerra sofrituzuna ikastola, kooperatibak sortu zituztenak, ezin ditugu bazter batera utzi administrazio publikotik, zaindu egin behar ditugu gure obligazio etiko eta morala da horiek guztiak zaintzeak. Eta hori erronka handia da, eta horrek eskatzen du finantzaketa handia, energia asko, baina batez ere eskatzen du erantzukizuna. El tema de la desigualdad social. Desberdinkeria soziala, etxe bizitza, eskubide sozialen auzia, horiek dira guk gaineran ditugun erronka nagusiak. Eta gutxienez guk geuk badugu inpresioa. Ez badugu aprobetxatzen, ez baditugu urte hauek aprobetxatzen, herriak ihes egingo digu.
pikutara joango da, eta iesean doala ikusten ari gara. Beraz, eskatzen ditugu shock tratamenduak, eta horretarako kontziente izan behar dugu zer datorkikun gainera. Administrazioak kontuan hartu behar du. Industria mailan lehengo gunean hitz egin gendun, herriko enpresaburu handi batekin, bere negozioaren parte handi bat automozioan dauka. Bere kezka handia da, noiz hasiko gara autoak berriro erosten? Hori zen bere kezka, ze bere ekoizpena horren mende dago. Eta hori entzuten duzunean, esaten duzu, oraindik ere pentsatzen dugu ekonomiak funtzionatuko du bere etxean lau auto dituelako, hori bukatu da, hori ez da hola izango. Beraz, inpresioa dut, helburutzat izan behar dugula, jendeari ikustaraztea zer datorkigun gainera. Zeintzuk diren etorriko den erroteko aldaketak, inteligentzia artifiziala, ehun produktiboan, kontsumoan, aixian, sistema klimatikoan. Hori guztia da, Nostradamus izan gabe, hori guztia da hor dagoena. Ez datorkiguna baizik eta jadanik hemen dagoena. Nola aurre egin horrei guztiari eta batzuek uste dute hori 20. mendeko gobernantza eredu batekin egiten zaiola aurre. Bueno, itzatzen dugu alderdien artean, gauza banatzen ditugu, baina horiekin ez duzu zer konponduko. 20. mendeko errezetekin alegia, baina ez dute funtzionatuko. Eta pentsatuz, politika oraindik ere 20. mendeko politika bezalakoa dela, baina horrek ez du funtzionatuko. Beraz, guk esaten duguna da, transmititu egin bertzaio jendeari, hori dela datorkiguna, eta jendeari transmititu bertzaio konfiantza eta segurtasuna. Niretzat hori da erronka, konfiantza eta segurtasuna. Jeiki egin behar dugu, ibilbidea aldatu, eta aurrera egin beti egin dugun bezala. Egoera berri horren aurrean, agertoki berri bat datorkigu batzuetan aipatu duzu, gobernantza eredu berri batez eta erregenerazio demokratiko bati buruz. Gobernantza eredua da ikusi duguna leku batzuetan pandemia honetan. Erkidegoan lehendakari batek bakarrik hitz egiten du bere buruarekin, ez dut PNV-rekin sartu naiz, ez da hau unea. Eta Urkulluk bi aldiz deitu gaitu hauteskunde buruz hitz egiteko. Ez dakigu zenbat iraungo duen hauteskunde kanpainak. Beraz, kazetari galdetzen digute, baina guk ez dakigu. Inork ez dugu ezertxore esan horri buruz. Beraz, gobernantza eredu hau 19. mendekoa da, pixkat Viktoriarra esango nuke. Nik ez dut inorrekin hitz egiten, ez dut oposizioko liderrarekin hitz egiten, ez diot eitzen. 4 urtean. Beraz, bueno, ute bat egingo dute soerekin, gauza elkarren artean banatzeko, eta gobernantza eredu hori gainera, lehendakari honen kasuan mesprezatu egiten du kontrolatzen ez duena. Gutxi kastelak, gutxi etxi egiten zuen kontrolatzen zuena, baina honi berdintzaio emakume mugimendua, sindikalismoa, posizioa berdintzaile. Berek dute 19. mendeko gobernantza eredua. Beraz guk planteatzen dugu gobernantza eredu kooperatibo bat. Eta lehen ere esan dut, simplifikatu egin behar direla gauzak normalean, 10 lagunek batek baino gehiago pentsatzen dute. Naiz eta milioika pertsona egon daitezken pentsatzen ez dutenak, hori ere gertatzen da. Baina 10 pertsonek batek baino gehiago pentsatzen dute. 2. Lehen aipatu dut hezkuntzaren gaia. Baina jadanik ez dut esaten dut espiritu arrazional batetik. Zuk ez dakizun nola hasiko duzun ikasturtea. Baina horrekin hitz egin behar duzu. Hitz egin beharko duzu sindikatuekin, hezkuntza komunitatearekin, gurasoekin, ikasleekin, arazo bat dugu, ez dakigu nola moldatu, denon artean moldatu beharko dugu. Ez, nik erabaki dut hau eta hau egingo dugula. Hori da gaur dugun gobernantza eredua. Autokratikoa, zaharkitua, grisa, ez du funtzionatuko. Ez da gai izango aurre egitako benetako erronkei. Lehenik eta behin, ez direlako kontziente zeintzuk diren erronkak, eta ez dutelako konponbiderik erronka horietarako. Bigarrenez, erregenerazio demokratikoa lehen ere esan dugu. Mundu guztiak daki herri honetan, alderdi baten karneta baldin baduzu,
orduan funtzio publikora sartuko zarela errazagoa dela hori lortzea. Mundu guztiak daki, opeak izan direna. Beraz, hemen ez da Euskal Herria Bilduren arazoa, nik nahi dut herrialde erantzule batean bizi, herrialde dezente batean bizi nahi dut, denok aukera berdinak dituzten herrialde batean. Eta EH Bildurena izateak ez duela ekartzen baldintza hobeak dituzula funtzio publikoan sartzeko edo mundu pribatuan sartzeko. Herriak jendearen lana eta ahalegina saritzen duena. Eta hori ez da beraiek egin duten herrialdea, ez dakitelako egiten. Beraiek beste herrialde bat sortu dute, klientelismoan oinarrituta. Eta beraz, hau da aldatu behar den herria horrek abantailak ematen dizkie. Ze jende asko dute beren inguruan. Baina gure aspirazioa da, eta lehen ere askotan esan dut, hauek nahi dute gure handinaia murriztea eta jaistea eta egia da. Hauek beti konparatzen gaituzte Extremadurakin, ez dakit nungo tokirekin, baina konparatu beharko dugu gure burua herrialde garatuenekin, justizia sozial egokiena dutenarekin. Beraz, hauek nahi dutena da, gu erresignatzea, eta handinai aspirazional oso txikia izatea, guk eduki dezakeguna, baina gutxiago duena, ze herri hau aberatsa da, herri hau prestatuta dago, eta herri honek handinaiak ditu, eta aspirazioak gauza handiak egiteko. Eta uste dut nolabait herrialde, beste mota bateko herrialdea sortzeko aukera agortzen ari direla, mozten ari direla. Mundu guztiak daki zer ari den gertatzen, epaiketak ditugu, bihar uste dut, edo laster ditugula mundu guztiak daki zer ari den gertatzen. Beraz ez dut planteatzen alderdien ikuspegitik, ez da kritika bat ere, nik nahi dut herrialde dezente batean bizi, eta hau da guk egin behar dugun lana. Eta berdintzai PNV-koa zaren, EH Bildukoa, sortukoa, Eusko Alkartasunekoa, alternatibakoa, soekoa, berdintzait. Hau da, lehiaketa publiko bat egiten da aukera berdintasunaren garantiekin. Bestela, iruzurra egiten zaio jendeari, jendeak oposizioak prestatzen ditu, eta zuk barre egiten diozu. Bigarren ez gertatzen da, zerbitzu publikoaren kalitatea jaitsi egiten da, beraz ezin dugu hori onartu. Ja, da nik ez ditut hitz egingo dugun komunikazio sistema, telebista publikoez eta gauza hori ez guztiez. Beraz guk esaten duguna da, horrek behar du iraultza. Lehen esan dut, ezin dugu epelak izan gauza batzuetan, errotikoak izan behar dugu. Herria ezingo dugu eraiki kapitalismo neoliberalari aurre egin gabe eta kontsumo sistema zalantzan jarri gabe. Ezin dugu herria eraiki eko harrapatzailea balin bagara. Ezingo dugu buru jabetzari gabe herria eraiki. Hauxe da egin behar duguna, kosta, konfiantza osoarekin, herria lepoan hartu eta gero jendeak aukeratuko du. Jendeak bere aukera egingo du. Eta naturaltasun horrekin hartu behar dugu. Baina jendeari eman bartzaio aukeratzeko posibilitatea. Orain eredu bat eraiki dute eta ematen du aukera bakarra dagoela. Baina hori ez da egia, aukera bat baino gehiago dago, hori da gure lana. Txiki bat garela eta Europara begira jarriz hor baditugu ereduak, ez da, badugu Katalunia, badugu Irlanda, badugu Eskozia. Europan ere iritsi da ja dagoeneko herrien unea. Lehen aipatu dut eta berriro esango dut, ez? Europaren proiektua eginda dagoen bezala sekulako krisian ageri izan du da pandemia honetan, ez? Lehen hitz egiten nuen mediko kubatarren inguruan, baina, klaro, ikustea Errusiako generalak Romako hotel batean nolabait ere diseinatzen eta planifikatzen laguntza, argazki horrek mahai gainean jartzen du Europa zertan bilakatu den pandemia honetan. Una historia de piratas. Eta orduan, proiektu hori krisian dago. Orain ematen du, laguntzarekin eta bar, konturatu direla, bide horretatik ez doazela oso urrutik, ez? Baina nik, arazo nazionalen inguruan eta herrien ikuspegitik, bi gauza esango nituzke, ez? Bi gauza gertatzen ari dira Europan. Batetik, oso alderdi txikiak ziren askok, independentistak, momentu honetan irabazten dituzte hauteskundeak bere herrialdetan.
Sinn Féinekin gertatu da, flamenkoekin gertatzen da, Korsikan ere halako gobernu bat dago, Faroen gertitzen da, Eskozian gertatzen da. Hau da, independentzia aldarrikatzen zuten eta minorian zuten alderdi eta formazio politiko pila bat orain lehenengo indarra dira, Katalunian ere bai. Orduan, hori gertatzen, eta bigarren gauza bat gertatzen da Europan, eta da, Eskozia bozkatuko du, Flandria bozkatuko du, Irlanda bozkatuko du, hau da, orain dela 30 urte ezinezkoa zen pentsatzea Europan, nolabait ere, halako soluzio biderik emango zitzaiela halako arazoei. Egia da, toki askotan ez zegoela arazorik. Baina gero eta naturaltasun gehiagorekin ikusi daiteke, halako arazoei irtenbidea ematen zaiola jendea bozka emanez. Eta uste dut hau ere importantea dela guretzat. Hau da, hori ere hor dago. Eta beraz, bi fenomeno hauek kontuan hartu behar dira. Eta horrek eskatzen du Euskal Independentismoak ere, alor diplomatikoan, nolabait ere kontuan hartu behar dula gertatzen ari diren bi fenomeno hauek. Eta nik uste dut horrek ere pistak ematen ditula. Eta horrek bukatzeko zerikusia du lehen aipatutako identitatearekin. Horren dela 30 urte esan ziguten, globalizazioa dator, ja ez daka zentzurik independentismoa, ja ez daka zentzurik estadua. 30 urte beran dago, estadua bueltan dago. Eta estadua bueltan dago jendeak identitatea behar duelako, eta babesa sentitu behar du babestuta dagola. Eta nork ematen dio babes hori? Estaduak, estadu batek, eta guk ez dakagu. Eta horrek, nolabait ere eraman ditu hainbat herri Europan, independentziaren aldeko aldarrikapena egitera. Eta bigarrenik, Europan, ez dut esango hori bere kultura demokratikoan dagola, porque ez dago, baina Europan, azken finean, Faroen bozkatuko da, Irlandan bozkatuko da, Eskozian bozkatuko da, eta, bueno, esan daiteke elite politikoetan eta elite intelektualetan ez dagola nolabait ere nonbaiteko aurkakotasun erradikalik halako egoerei, halako irtenbide bat emateko. Eta uste dut hori ere importantea dela buelta. Horrek bidetxo bat irekitzen digu eta hori ere aprobetxatu beharra dago. Eta Euskal Herrira bueltatuz, izaera nazionala izango duen estrategia baterako aukerak ikusten dituzu? Bueno, nik uste beharrezkoa dela, ez guk, baitu gaur adibidez, hemen ez dago Naparrik eta ez dago Ipar Euskal Herriko jenderik, ez? Osa, bueno, Urkullu, ez nahi sartuko Urkullurekin. Oso kezkatua dago Santanderrea juteko, baina Naparrek ezin diatorri. Bueno, erabaki dute ez etortzea, ez? Guk konfederala den estrategia bat daukagu eta Naparrek erabaki ez etortzea Gipuzkoara. Baina muga bat daukagu eta itxita dago, beste batzuk erabakitzen dutelako, ez? Orduan, bueno, daitezke Santanderrera, baina Euskal Herria bere barnean, momentuz ezin gara ibili. Ni lehen aipatu dut, ezin dugu ikuspegitik galdu zer garen, zein dan gure misioa, zein dan azken helburua, eta bat. Uste dut, momentua ematen dula, nolabait ere, nazio izaera duen estrategia batetarako baino gehiago, gorpuzte nazional batetarako. Eta hori egiten da egunerokotasunean. Eta, bueno, nik aukerak ikuste ditut. Hemen adibidez, normala da, orain guretzat sekulako garrantzia dute EAEko hauteskundeak. Ipar Euskal Herrian badira hauteskundeak. Sekulako garrantzia dutenak. Zen eta Baiona nork ateratzen den, zer ikusi aukiko du departamentuarekin, instituzionalizazioarekin, eta bar. Han, depende nork irabazten duen. Baionan, gauzak okertu daitezke, aurrera jun daitezke. Orduan, bueno, hori ere jokatzen dugu herri honetan, ez? Eta uste dut, gure zeregina dela ere bai, mapa famatua mai gainean jartzen, ez? Badaude arriskuak orain, estadu mailan jokatzen ari garelako eta bar, nolabait ere mapa nolabait ere desitxuratzeko. Uste dut, gure ardura dela ere, esatea, gu badaukagu xede nazional bat, eta xede hori Euskal Herri osokoa da. Eta egin behar da. Eta dagoeneko ja amaitzeko. Kriston, txapas. Amaitzeko, pixkat bai hemen daudenoi, bai etxen daudenontzat ere azken mezu bat. Bueno, nire azken mezua luzea izatea, Ez, nik uste dut laburtu behar dela hemen esan dako, ez? Eta da, lehen aipatutako, ez? Euskal Herria jeiki, norabidez aldatu eta segi aurrera. Hori da egin behar duguna. Askotan egin dugu historian zehar, eta orain ere hori tokatzen zaigu egitea.
Eta horretarako behar dugu konfiantza gure indarretan. Eta jakitea badagola bide bat eta badagola alternatiba bat. Eta orduan, lasaitasunez, serenidade guztiarekin, seriotasun guztiarekin, ardura guztiarekin, baina gure belaunaldiari eta atzetik datozen belaunaldiari tokatu zaigu eta tokatzen zaigu herri hau sorbaldan hartzea. Eta ditugun erronka guzti horiei aurre egitea. Eta hori da gure misioa. Eta zentzu horretan, gu tresna bat gera. Baina tresna hori baliogarri izan behar da hori egiteko. Y para eso, confianza. Este país... Herri hau askotan erori da munduko herrialde guztiek bezala, eta berriro altxa da. Eta horixe da egin behar duguna. Eta horretarako lehendabizi neurriak hartu behar ditugu eta gero ibilbidea ondo aukeratu, ez atzera egin. Iraganak ez du etorkizunik, beste gauza bat eraiki behar da. Eta horretarako askotan erori gara. Baina herri honen historia ez da horrela idatziko. Kontutan hartu zenbat aldiz erori garen, baizik eta zenbat aldiz altxatu garen. Eta egokitu egiten zaigu altxatzea konfiantzaz, lasai, zorroztasunez, erantzunkizunez, eta konfiantzarekin jakiteko inork ez digula lapurtuko gure ametsak, ez dizkigula gure aspirazioak kenduko. Ezin dugula azpitik bizi aukera irekiak daudela herri honetan, gure burujabetza eraikitzeko, gure komunitatea eraikitzeko, gure eskubide soziala, gure babes sistema. Nik uste dut hau dela misioa, honek ematen diola zentzua, formazio talde politiko honi, eta militantziari eta konpromisu politikoari. Beraz, animo handia denontzat eta aurrera Euskal Herria. Honela xerretuko dugu. Acabamos así. Nahiko. Eskerrik asko txapa entzutegatik. Mila esker baita etxean ikusi dutenei ere, Bai. eta beste bat arte. Mila esker. Vale, mi esker.